Bai, hoixe. Zer moduz hor? Ongi ez da? 7 egun, 7 bai horixe. Eta orain, gaur, 8 bai horixe. 8 bai horixe, 8 egun, 8 bazkari, 8 afari... Eta 8 gosari. Kafea, mesedez. Utsa? Bai, kafe utsa. Aizu, egunkaria? Han, bai gainen. Besterik? Bai, azukrea. Honek ez du azukrerik. Barkatu. Egunon, Jose. Berdin. Zer moduz? Tira, astelena. Josemi eta Matilde? Hor dituzu? Kaixo, egunon. Zer moduz? Lo nago. Zuek zer? Nik kafe utsa. Ni kafesenea. Ez negutxi ala asko. Berdin da. Bi kafesne eta utza mesedez. Ongi da. Kroasanak non daude? Hor dituzu. Hemen dituzu kafeak. Eskarrik asko. Hemen dituzu egosariak. Kafeseneak hemen ditugu, baina kruasanak? Eskatu ba. Suitzori badute? Bai, suizoak ere badituzte. Hor daude. Beraz, kruasan bat, eta? Eta suizo bat. Ederki. Entzun, olimpiadetan kirol berria, harri jasotzaileak. Bai? Ez. Begira? Arrazoi duzu? Non dago? Kafe utsa. Zer da? Begira. Olimpiadetan kirol berria, harri jasotzaileak. Ez da gaizki. Aizu, oso berandu da. Zer dugu? Bi kruasan, suizo bat, 3 kafesne eta kafe utza. Barkatu. Ez du importa. Zenba da? 320. Hogei peste badituzu? Ez ditut. Ez du importa. Hartu. Mila esker.
Chateaubriand sanglant à la Rochefoucauld. Chicken pie strawberry. Tagliatelle alla matriziana. Eta hau? Arroz esnea. Bai. Arroza. Eta esnea. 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 Egunkaria. Egunkaria. Egunkariak. Kafea. Kafe hutsa. Kafesnea. Ahoa. Ahoa. Aho haundia. Begia. Begiak. Begiak. Sudurra. Sudurra. Sudur luzea. Belarria. Bi belarri. Belarri haundiak. Neska. Eta mutila. Hiru neska. Mutil bat. Neskak. Mutilak. Kirola. Kirola. Herri kirola. Pospolua. Pospolu gutxi. Pospolu asko. Hiru gauza. Bai, hiru gauza horiek. Zer da gauza hori? Hau, pila da. Hiru gauza, 3 cosas. Goiz. Berandu. Goiz. Berandu. Astelena. Asteartea. Asteazkena. Astelehena. Asteartea. Asteazkena. Astelena. Asteartea. Asteazkena. Hogei. Hogeita hamar. Berrogei. Berrogeita hamar. Hirurogei. Hirurogeita hamar. Larogei. Laurogeita hamar. Hogei duro. Berrogei. Hirurogei. Laurogei. Hogei. Hogeita hamar. Berrogei. Berrogeita hamar. Hirurogei. Hirurogeita hamar. Larogei. Laurogeita hamar. Haserre.
Haserre. Haserre. Dirua eskatu. Kafea eskatu. Sua eskatu. Busti. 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 Aizu, zenbat tipula? Bat edo bi? Nolakoak dira? Ez dira hondiak? Orduan bi. Kaixo. Zer modu zaudete? Gu ondo. Hor, kanpinean. Egunon. Egunon, Martin. Egunon, bai. Gosaria? Gosaria. Orain bazkaria. Letxuak non dituzu? Hor ditut, mai gainean. Eta tomatiak zuk dituzu, ezta? Bai, hemen ditut. Eta tipulak? Tipulak patxik ditu. Nik tipula bat dut. Nik 3 tipula ditut. Zuk tomate bat duzu. Zuk 4 tomate dituzu. Ark letxua bat du. Ark 2 letxua ditu. Nik ez dut ezer. Hau, Hori, ura. Honek, horrek, Ark. hau, honek. hori, horrek. Ura, Ark. Hau prest dago. Txuletak zuek dituzu, ezta? Bai, guk ditugu, hemen daude. Eta sua? Ah, bai, Itxik pizkat. Kirola. Kirola. Herri kirola. Pospolua. Pospolu gutxi. Pospolu asko. Hiru gauza. Bai, 3 gauza horiek. Zer da gauza hori? Hau, pila da. 3 gauza, 3 cosas.
Goiz. Berandu. Goiz. Berandu. Astelena. Asteartea. Asteazkena. Astelehena. Asteartea. Asteazkena. Astelena. Asteartea. Asteazkena. Hogei. Hogeita mar. Berrogei. Berrogeita mar. Hirurogei. Hirurogeita mar. Larogei. Laurogeita mar. Hogei duro. Berrogei. Hirurogei. Laurogei. Hogei. Hogeita mar. Berrogei. Berrogeita mar. Hirurogei. Bai, hoixe. Zer moduz hor? Ongi, ez da? Zazpi egun, zazpi bai horixe. Eta orain, gaur, 8 bai horixe. 8 bai horixe, 8 egun, 8 bazkari, 8 afari... Eta 8 gosari. Kafea, mesedez. Utsa? Bai, kafe utxa. Aizu, egunkaria? Han, bai gainen. Besterik? Bai, azukrea. Honek ez du azukrerik. Barkatu. Egunon, Jose. Berdin. Zer moduz? Tira, astelena. Josemi eta Matilde? Hor dituzu? Kaixo, egunon. Zer moduz? Lo nago. Zuek zer? Nik kafe utxa. Ni kafezinea. Ez negutxi ala asko. Berdin da. Bi kafesne eta utza mesedez. Ongi da. Kroasanak non daude? Hor dituzu. Hemen dituzu kafeak. Eskarrik asko. Hemen dituzu egosariak. Kafezineak hemen ditugu, baina kruasanak? Eskatu ba? Suitzori badute? Bai, suizoak ere badituzte. Hor daude. Beraz, kruasan bat, eta? Eta suizo bat. Ederki.
Entzun, olimpiadetan kirol berria, harri jasotzaileak. Bai? Ez. Begira, Arrazoi duzu? Non dago? Kafe hutsa. Zer da? begira. Olimpiadetan kirol berria, harri jasotzaileak. Ez da gaizki. Aizu, oso berandu da. Zer dugu? Bi croissant, suizo bat, 3 kafesne eta kafe hutsa. Barkatu. Ez du importa. Zenba da? 320. Hogei peste badituzu? Ez ditut. Ez du importa. Hartu. Mila esker. Chateaubriand sanglant à la Rochefoucauld. Chicken pie strawberry. Tagliatelle alla matriziana. Eta hau? Arroz esnea. Bai. Arroza. Eta esnea. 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 Egunkaria. Egunkaria. Egunkariak. Kafea. Kafe hutsa. Kafesnea. Ahoa. Ahoa. Aho haundia. Begia. Begiak. Begiak. Sudurra. Sudurra. Sudur luzea. Belarria. Bi belarri. Belarri handiak. Neska. Eta mutila. 3 neska. Mutil bat. Neskak. Mutilak. 70. 80. 80. Haserre. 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 Dirua eskatu. Kafea eskatu.
Sua eskatu. Busti. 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 Aizu, zenbat tipula, bat edo bi, Nolakoak dira? ez dira hundiak. Orduan bi. Kaixo. Zer modu zaudete? Gu ondo, hor, kanpinean. Egunon. Egunon, Martin. Egunon, bai. Gosaria? Gosaria. Orain bazkaria. Letxuak non dituzu? Hor ditut, mai gainean. Eta tomatiak zuk dituzu, ezta?